ostegunean greba orokor eguna izan zen Nafarroan eta gure auzoan. Eta kaleratera ginen lan, pentsio eta bizitu ginak aldarrikatzeko. Poliziak kontrako ariketa egin zuen. Demokrazia eta aldaketa sozialaren kontrakoak. Greba eskubidea urratu zuten, eta goizean zehar, hainbat lagun atxilotu zituen. Hemendon Ibanen, arrazori gabe jozuten gure aurka modu bortitzean. Hainbat auzokide jipoituz eta horietako bat atxilotuz. ¡Echate una porra! ¡Que usas la porra! Una cosa te voy a decir, como difundas las imágenes, vamos a ir a por ti. Arratsaldean aldiz, kontsumo eta prekarietate kapitalistaren aurkako ekimen irudimentxo eta herrikoia bere biolentziaren bidez lehertu zituen foruzaingoak, Guardia Zibilak eta Polizia Espainola. Gazteen aurkako jazarpena irmoki salatu nahi dugu, eta gure elkartasuna adierazi, baita erasotuak eta kolpatuak izan ziren guztiei ere. Prozedura judizial guztiak bertan bera uzteko eskatzen dugu. Lan, pentsio eta bizitu duinak izateko eskubidea dugu. Ukatu nahi dizkiguten arren, aurrean izango gaituzte. Hemendik aurrera ere mobilizatzen, lanean eta borrokan jarraituko dugu, gurea dena lortu arte.